gaude ta hola sentitzen gea tope gaude gogotsu dugu hartuko herri xume hau herri batu bihurtzeko asmotan beharra dago eta kale erdixen ta auzodanetatik zier begira jartzen gea gauzak behar die hein eskarie gauzak behar die herrixeta geurieta herritarrek diotena hartuaz beti gogoan karpeta dena daukagu beste-besteta denentzat aukera San Martinen zein Martinen berdin berdin lantzen dira lanien herritarrentzat lanien herritarrentzat lanien eta zuen bozka geixo ez da ber herriz lanien segitzeko merezi dungoz bat da gure herrixeta hortako gaude beraz bozkatu gurita lanean segiko dugu beti tinkota garbi hartuaz beti gogoan karpeta dena daukagu beste-besteta du denentzat aukera